Euskal Euro hiriaren mugaz gaindiko agentziak 20 urte bete ditu eta aurrera egiteko asmoarekin darrai. Dola 2 urte abian jarri zuten proiektua Euro hiri Express izeneko mugaz gaindiko tren zerbitzuarena aurkeztu dute. Gauza orokorrak egin ordez proposatu genuen Baiona eta Donostiaren arteko mugikortasunaren gaia jorratzea eta 5 Espainiar eta beste hainbeste frantziar lanean hasi ziren. Eta nik uste dut, hau bideragarriago dela beste proiektu asko baino, zalantzan dauden proiektu asko baino. Proiektu honek azpiegitura badaude, kadentzia, konexioak, hor badago kudeaketarekin gauza asko egin daitezke, ez? 20 minuturo tren bat eta Baionatik Donostira joateko dauden 50 kilometroak, 50 minutuetan egiteko aukera hori bai, 2017tik aurrera. 600.000 biztanle ditu Euro hiriak eta gaur egun beharrezko garraio bidea dela diote. Horrexegatik eskumena duten instituzioei, Espainiako sustapen ministroari, lehendakariari eta Akitaniako presidenteari gutuna bidali diete, gogoratuz tren proiektuak duen arazo tekniko nagusia, Iberiar penintsulako eta gainerako Europar trenbideen arteko zabalera aldea, Hendaia eta Irunen arteko lotura beraz, saiestu eginen dela aurreikusita dauden proiektuei esker. Hirugarren karrila edo raila hori da momentuz gure etorkizuna. Ordun hori da aukera garrantzitsua Irun, Hendaia eta Hondarribian eta orokorrean bai Espainiako eta Frantziako bi aldean edo bi partetan. Oain iduridu denek eta badugula bontatea hortan eta hortara joiteko. Beaz, ikusiko dugu, argi da, hasiko garela laster gauzen egiten. Agentziaren egiturakideen ordezkari denek sinatu dute gutuna Baiona Turi kostaldeko eta Lapurdi hegoaldeko elkargoek, Bidasoa Txingudiko sortzioak, Donostiako herrikotxeak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak.